Eguerdion, eta gaurko agerraldiaren helburua zen deialdia egitea ostiralean burutuko dugu manifestaldiako, 12:30 hemendik bertan, Elitika plazan, eta manifestaldiaren helburua izango da alde batetik estatuek preso eta eslerien aferarekin sartzen ari diren blokeoa apurtzea. Uste du Euskal Gizarteak hori lortuko duela. Horrekin batera EPPKak egin berri duen hausnarketa eta urratsa laguntzea eta indartzea. Uste dut oso urrats era positiboan planteatu dutela, baina horrek eskatzen du herriak horrekin batera urratsak ematea ere, eta zentzu horretan planteatzen dugu deialdia egiten diogu Euskal Gizarteari, azken hilabetetan egiten ari garen bezala, kalera ateratzeko, mobilizazioak, herri mobilizazioak indartzeko, eta helburua hori da, Euskal preso guztiak lehen ateratzea, hemen behar ditugulako, bizirik behar ditugulako, gure herria eraikitzen jarraitzeko eta gure herriaren independentzia guztion artean lortzeko. Doan zentzu horretan, deialdia egiten dugu, ostiral honetan, 12:30 burutuko den manifestaldian parte hartzeko.